Amatxu, Bai, ikusi aldu Olentzero eta Mari Domingi eta bere lagunak, eta ere Tartaro eta Bazajaun. gaur neguko solstizio hasten da. Gau luzeena eta egunik motzeena dugu. Nor nahi duzu ikusi lastana? Pues Olentzero eta Mari Domingi eta bere lagunak, eta Tartaro eta Bazajaun. Ba, itxi begiak eta imaginatuko dugu ikusi nahi duguna. Probatu, itxi begiak. Kaixo. Eguberrion. Bueno, ikusten duzuenez, aurtengo gabonak apur bat desberdinak izango dira, ez? Eta gu, Olentzero eta Mari Domingi etxean gaude. Zuek ere etxean zaudet, ezta? Bueno, bai, baina ez pentsa, zuen gutunak jaso ditugu. Ez pentsa ez dugula gutunik jaso, eta oparirik ez duzuela izango. Bai, zuen opariak banatuko ditugu, oso magikoak gara, eta zuen opari guztiak banatuko ditugu, baietz, Olentzero? Bai noski. Bai, eta, bueno, gainera badakigu oso ondo portatzen ari zaretela. Egunero joaten zarete eskolara musukoa jantzita, oso ondo ikasi duzue aurten eskuak garbitzen, eta oso ondo zaintzen ari zarete zuen lagunak, zuen familia, zuen artean ere. Beraz, primeran. Oso ondo. Oso ondo.
Bueno, hori, horrela jarraitu, eta segurazki datorren urtean elkarrekin egongo gara berriro plazan, elkarrekin dantza egingo dugu, jolastuko dugu, eta oso ondo pasatuko dugu. Bitartean, gu, goaz lanera, ezta? Guazen lanera. Venga, guazen, musukoa jantzi, eta lanera goaz. Zer? Ja imaginatu dut, dago Astoa eta Maridomingi. Beitu, entzun dut zerbait? Nik ere! Zer entzun duzu? Pues, Olentzero eta Maridomingi eta Astoa. Baina zer entzuten da? Kasu! Nik entzuten dut adarra. Ni boluo. Entzuten dut.